biologiaren esparru txikietan murgiltzeko aukera izan genuen atzo Wiking berrikuntza astearen baitan. EHUko materialen fisika zentroko Paula Anguloren eskutik, nanoeskalaren munduan barneratu eta atomo naiz molekulak ikusteko aukera ematen duten gailuak ezagutu genituen Alderdi Ederreko dibulgazio saioetan. Bertan ere, Biodonostiako aditu Laura Molesek mikrobiotari buruz aritu zitzaigun. Hain zuzen, entzimek gure garuna eta funtzionamendua zenbateraino kontrolatzen duten azaldu zuen. Respecto a las conferencias que hay esta semana, yo estuve mirando ya hace unas cuantas semanas y realmente las dos que más me interesaban eran las de hoy. Yo creo que es interesante que la gente pues tener este tipo de conferencias y siempre aprendes algo. Horrez gain, Deusto Forotekekin eta Tabakalerarekin elkarlanean, Figuras Okultas filmaren inguruko zineforum saioa izan genuen. 60ko hamarkadaren hasieran, NASAn lan egin zuten 3 emakume zientzilari afroamerikarren istorioa kontatzen du pelikulak. Eta emakumeek aurrerapen zientifiko handiei egindako ekarpenaren inguruan gogoeta egiteko aukera zabaldu zuen. Tenemos que animar a las mujeres jóvenes a que vayan a estudiar ciencia, que no tengan ningún miedo y que adelante, que valen mucho. Zentro teknologikoen eta ikastetxeen arteko topaketei dagokienez, aldapetako ikasleek ZIK nanogune bisitatu zuten atzo, eta eduteken azken tailer teknologikoak egin ziren Amara Berrin. Euskara Bilduarekin elkarlanean, Utopia existitzen da jardunaldia egin zen Santelmon. Globalizazio basatiaren aurrean, dezelerazioaz, dezentralizazioaz, subiranotasunaz eta hainbat eremutako kontrol autonomoaz mintzatu ziren bilkuran, teknologia oinarri hartuz. Gainera, atzera begirako erakusketa bisitatzeko azken eguna izan zen atzo Alderdi Ederren. Bertan izan zen ekintza eskolako neska mutil talde bat. Elurriarren azalpenei jarraituz gure hiriaren garapen zientifiko teknologikoari buruz ikasten.